Festival de la Poesía, al mes de la poesía. Nosotros ya llevamos trabajando desde la semana pasada, pero hoy es como el día más importante. La semana pasada, desde la Escuela de Artes y Oficios, hemos querido participar de manera activa en el Festival de Poetas en mayo. Arratsaldeon, mila esker berriro gurekin egoteagatik poetak maiatzean. Bueno, gaur niretzat berak izatetek esan du oso egun berezia dela, bai arte eskolarako eta bai poetak maiatzerako. Ze kontatzen dugu gure idazle maitatuarekin. Orduan, bueno, eskerrik asko Bernardo, ze beti dago gainera tres, bueno, gure gonbidapenak kontuan izateagatik. Lekua berezia da, eta konturatu gara oihartzun pizka bat dagoela, ez dakit ondo entzuten den. Ez daukat hitz gehiagorik, bakarrik gonbidatu nahi zaituzten, jarraitzera ekitalietara joaten, aste honetan daukagu pilo bat, daukagu beste bat euskeraz asteazkenean, Oihan Ederren euskararen etxean, eta hor ere ikusi nahi zaituzten. Bueno, badakizue aurten merkandaitzi, ez dakit nola esaten den, merkandaitzi daukagula eta hor daukazuen nahi baduzue antologia egin dena poetak maiatzerako abaniko bat eta kamiseta bat. Eta kontatuko dizuet, bai barkatu, belarritakoena ez dakit entzun duzuen, proiektu bat atera dela, gainera azken momentuan, eta da proiektu solidario bat. Orduan, ez dakit etorriko diren, baina informazioa web orrialdean ere daukazue. Egiten ari dira belarritako batzuk, hemengo emakume batzuk, eta diru guztia joango da Salvadorrera ONG baterako emakumeak laguntzeko. Y bueno, besterik gabe, gure gaurko ekitaldian, Bernardo Antzana. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Nire asmoa gaur etzan orain hitz egingo dudan bezala hitz egitea baizik eta ekarri dudan testu bat irakurtzea. Baina heldu orduko konturatu naiz testua dagoen bezala irakurtzen baldin badut, hemen dagoen oihartzunarekin, denok burukuminarekin itzuliko zarete etxera. Eta orduan, ez da dina olakorik gertatu, beste zerbait egingo dut. Halako esan genezake hitzaldi bat poesiaz, etxemplu batzuekin, adibide batzuekin, hori egingo dut. Jakina hau, egin nahi dudana zailagoa da. Zer, dakizuen bezala, galdera zailenak denak dira zer. Zer da hori, zer da ura. Zer da poesia? Modu akademikoa galde batera utzi bat, Etiopia atera nuen garaiko edo beto esan da, Etiopia nea aurreko poema liburua atera nuen egunekoa kontatu nahi dizuet. Eta pasadizo horren bidez, ne ustez, argi gehatuko zaigu denoi, zer den poesia edo behintzat poesia egiteko aurreneko naia. Begir, Etiopia idatzita zegoen. Eta idatzita zegoen, garaia hietan besterik ezin da, idatzita zegoen plastikozko orrialde batzuetan. Noski, plastiko transparentea zen. Eta haiekin Portugaleteko imprimategi batera joanen zen. Nire lehen liburua zen, esango nuke poesiakoa, emozio handiakin joanen zen, eta esan gara dagoat eta aldez aurretik esaten zuen,
imprimategiarek eta imprentatzaileak esan duke maila eman zutela, hori da, bere emozioaren mailan egon ziren. Zergatik, iritsi nintzen eta poliki egin barra zegoen landa. Eta ordu erdi edo pasazenean, esan zidan imprentako gizonak, esan zidan, zaude pixkat, telatura jokara daukat. Orduan, alako eraikin industriala zen, eta gizona, telatura jokatzen. Handikan, 10 minutura edo, hetsi zen. Eta jarraitu genuen gure plastikozko herrialdeaiek makinetan sartzen, eta horren. Pasazan beste ordu erdi, eta zantzun, barkatu. Telatura jokara daukat. Gintzan telatura, egon zan beste 10 minutu, zorionez garai hartan erre egite genuen eta zigarroarekin pasa genuke gora. Eta esan zera, gaur pasea da. Eta noski, naiz eta Portugalete izan eta ez etxala. Ni pensatu hemen ere, agian itxasoko piztin batzuk edo pasako dira. Eta haiei begira egongo da. Eta sari da pasa, eta ze pasatzen da ba. Eta esan zian behar, ovniak pasatzen dira. Gero, gane hori nintzen bitartian, etzan ovnirik pasan, bait. Egia esate badi badizuet, itzultzeakoan, gogoeta egin eta pensatu nuen, zenbat gustatu izango zitzaidakean zeruan ovniak ikustea. Izugarri. Eta ala, lotu nuen gizonaren naia eta desioa, eta desioen kasuaretan ia errealitate bihurtu behintzat bere buruan. Bihurtu nuen gura, poesiaren, esango duke, poesiaren iturri bereko edo jator bereko fenomeno bat. Ze, baita ere, neburuari galdezka, poesia idazten duenean norbaitek, da funtsean mundua dagoen bezala, edo ezagutzen duen bezala, edo esana dagoen bezala, ez zailo lako nahi. Nola baita esan da, ez da kabitzen bere gogo eta bere sentimendua gaztetan batez ere, ez da kabitzen dagoen mundua. Eta nahi du, amets egiten du, edo horrako, ez daki psikologian ze izango duen horregalako proiekzioak egiten du, eta desio du beste zerbait hori dagoen hori. Andazleak agian bereziki hizkuntzarekin lan egiten duelako. Eta da, egila da aurreneko esan duke barne mugimendu hori telatura eramate zaituna, edo espiloaren estaldera eramate zaituna, eta hori benetan zen poetikoa da, zalantzarik gabe. Ze lotuta dago bestetasun horrekin, eta ume asko daukate sentimendu hori, baina ez dakite hori gero hizkuntzara ekartzen. Hori da, beti artean dago, esan muñozen eta hori, eta berak asko dake arteaz, baina nik uste beti dago, nahi bezala deitu baina dago, alako itzulpen bat. Eta esaten zuen Felipe, hasieran dantza izan da. Hasieran dantza izan zen. Dantza egiterakoan, dantzariak behar zuten neurria. Ari ziren dantzan eta nolabait adierazi behar zitzaien zenbat gauzo eman alde batera, zenbat bestera, noiz giratu, hori behar zuten neurri hori. Eta esaten du Fredrik Moura, hau da, Virgilio buruz eta zarketak egile bat zan espatiko. Esaten du Fredrik Moura, aurrera da, dantza. Aleginean, pausua nerea, musak eraman inuten aurrena. Josue edatzik, gazte, Bilboko gazte hartan eta enprematen iratak ero eraman inuten Fredrik Mouraren poema. Uste dut gaur, hemen, badauka dara, teoria horren arabara, uste dut, beste gauza bat. Irakurriko dut, eta egiteko zaizura gian nahi nahi zela. Horako, bat zen ez, baina ez dut.
nire poesian eta agian beste generoetan jarraitu baldin bat izan da, oinarri hori aurkitu nuelako, halako segurtasun bat eman zidan. Poeta gehienek arazori daukate, nola itzuli, nola jarri, ze forma eman, sonetoak egiten duzu gehi, aspertu egiten zera sonetoak egiten, ez da gutze ramak egitea bezala. Peligrosos, uno no hay una mujer, sería ahí.